Ze ohitura dituzu zuk egunerokoan? Esnatzerakoan, lokartzerakoan, lagunekin egotean, eta euskaraz hitz egiterakoan? Nahi edo ahal beste hitz egiten al duzue euskaraz? Euskaraldia, hizkuntza ohiturak euskerara gehiago ekar ditzazun lagunduko dizun ariketa praktikoa da. Hau da, euskara gehiago, gehiagotan eta jende gehiagorekin egiteko elkarrekin egiten dugun ariketa sozial erraldoia. Nola egiten da hori? Euskaraldiak proposatzen dizuna hau da. Lehen hitza euskaraz. Ezagutzen ez duzun horri galdera bat egin nahi diozunean, edo denda edo taberna batera zoazenean, zein hizkuntza erabiltzen duzu lehen eskaera hori egiteko? Pentsatu gabe egiten dugunean, askotan, erderara jotzen dugu. Lehen hitza euskaraz egiteko ohitura hartuta, sorpresa on asko jasoko ditugu eta euskarari bide asko zabalduko dizkiogu. Eutsi euskarari. Euskara ulertzen duen horrekin, zergatik ez euskaraz hitz egin? Berak erderaz erantzuten badizu ere, ulertzen duen bitartean jarrai dezakezu zuk euskaraz hitz egiten. Elkar ulertzea da helburua, ezta? Hori ere ohitura kontua baino ez da. Beraz, esaiozu euskaraz ulertzen duen lagun horri, euskaraldiak irauten duen 11 egun horietan behintzat, zuk euskeraz egingo diozula. Azken batean, euskara ulertzen duen guztiekin euskaraz egitea proposatzen dizu euskaraldiak. Eta noiz egingo dugu hori? Gaur bertan hasi zaitezke ohitura horiek praktikatzen, baina euskaraldiak ariketa hori maiatzaren 15etik 25era egin dezazun proposatzen dizu. Denok batera, ahobizi edo belarriprest zapa jantzita. Zapa? Zertarako baina zapa? Zapa jantzita aurrean duzunari zurekin euskaraz egin dezakeela esaten diozu. Ezezagunei zurekin euskaraz aritzeko lasaitasuna ematen diezu beraz. Ariketa eroso egiteko ezinbesteko tresna da. Aukeratu zein rol hartu nahi duzun 11 egun horietan. Ahobizi edo belarriprest izango zara. Ahobizi! Lehen hitza beti euskaraz egingo duzu. Horrez gain, euskaraz ulertzen duen guztiekin euskeraz egingo duzu. Belarriprest. Aldiro erabakiko duzu euskaraz noiz eta norekin egin. Agian, beti ez duzu euskaraz egingo ulertzen duten guztiekin, baina euskara dakitenek zuri euskaraz hitz egitea eskatuko duzu. Martxoaren 15etik aurrera, eman izena eta denok batera apurka-apurka aldatuko ditugu gure ohiturak kalean, etxean edo lantokian. Euskara gehiago entzun dadin Euskal Herri osoan.